Iruñako Ganbera Abesbatzak kulturaren Bianako printziaren 2018 saria jaso du. Uxue Barkos Nafarroko lehendakariak abesbatza luxuzko bozgoragailua bezala definitu du Nafarroko musikarentzat. Turismo kamasei paseo gidatu eta 7 ibilbide eskainiko ditu Nafarroko Doneiakoe bidean zehar. Aierdi lehendakari ordeak Ariben aurkeztu du produktu turistiko honen bigarren edizioan. 3.000 persona jarraitzen ari dira osasun zentroetan erretzeari uzten laguntzeko tratamentua. Nafarroa da erretzeari uzteko programa farmakologiko hau oro har finantzatzen duen autonomi erkidego bakarra, eta 2018ko urtarriletik apirilara bitartean 380.917 euroko guztizko kopurua suposatu du. Animaliak hartzeko zentroak urtero egiten duen txakurrak amorroaren kontra txertatzeko eta identifikatzeko kanpaina gaur hasi da. 2016ko Sanferminetako talde bortxaketaren sententzia errekurrituko du fiskaltzak. Iruñako Ganbera Abesbatzak kulturaren Bianako printziaren 2018ko saria jaso du eta Uxue Barkos Nafarroko lehendakariak abesbatzan luxuzko bozgoragailua bezala definitu du Nafarroko musikarentzat. Foru komunitatean egun abesbatza musikaren tradizio handia izatearen meritu zati bat musika elkartearena dela esatearekin batera. Uxue Barkos izan da larunbat goizean Erriberriko Santa Maria la Real elizan foru komunitateak kultura arloan ematen duen sari nagusia entregatzeko ekitaldiaren burua. Halaber, bertan izan dira gobernuko kideak, agintariak eta Nafarroko Kultura Kontseilaria osatzen dutenak. Azken horrek saritutako hautagaitza proposatzen du. Historian zehar musika taldea posible egin duten persona guztiak zoriondu ditu lehendakariak. Sari honen bitartez adierazi du 72 urteetan kulturaren balioak espresiorik handienean sustatzen aritu den taldearen etengabeko ibilbidea saritzen da. Testu inguru horretan musikaren sormenerako eta ikerketarako bere babesa nabarmendu du. Abesbatza bere izate guztian jarraitu du lehendakariak luxuzko bozgoragailua izan da egilentzat eta bereziki Nafarroko sortzailentzat. Hortaz, sustapen lanak bi norabide izan ditu. Batetik, Nafarroan musika abangoardia sartzea eta bestetik gure komunitatean egindako sormenik nabarmenena munduan ezagutzera ematea. Barkosek adierazi du musika kulturaren sustapena abesbatzaren identitate ezaugarrietan dagoela. Abesbatzaren historian zehar Iruñako Ganbera Abesbatzak ahotsa jarri die konpositorei eta abesbatza musika garatu ahal izan dute, musika genero hori landu ahal izateko kalitate handieneko instrumentua izanaz berretsi du. Horrez gain melodia tradizionalak eta herrikoiak edatzen egin duen lana azpimarratu du. Gainera, Nafarroko kultura defendatzeko eta sustatzeko zereginean, Iruñako Ganbera Abesbatzak euskara beti kontuan izan du. Gure kultura ondarearen funtsezko elementua eta kontzertu bakoitzean eta guztietan sartu du gehitu du. Azkenik, Uxue Barkosek taldea jasotako sari eta goraipen ezberdinak aipatu ditu eta hoien inguruan ondorengoa baieztatu du. Kritika hitzik gabe geratzen da literalki esanda eta hitz enkomiastikoena artista hoien emanaldiaren aurrean espresiorik gabe bihurtzen dela esateara iritsi da. Hori guztia azkenean gaur saritu nahi dugu hemen Nafarroan Iruñako Ganbera Abesbatzak oraindik ere inoiz ez duen sari bat jaso eta. Saria jaso ondotik Anemiren Troias Abesbatzako lehendakariak ondorengoa adierazi du. Ohore handia da gaur kulturaren Bianako printziaren 2018 saria jasotzea. Are gehiago, saria gure herrialdeko erakunden eskuetatik jasotzea izan ere, 70 urteetan Nafarroa eta Iruñaren izena mundu guztian zehar zabaltzen egindako lana ez da alferrikakoa izan. Hasieratik jaso izan ditugun sariez gain, sari honek gurutzatzeko leku berezia izanen du gehitu du. David Galvez Abesbatzako zuzendari artistikoak aipatu duenez, Erriberriko gure abeslarietako batek esan ohi duen moduan nahasita gaude. Nahasita, zorabiatuta, emozionatuta, pozik eta urduri gaude. Guretzako, sari hau Abesbatzako kide guztiena zein gure jarraitzailena da.
Azkenik, abesbatzan egunez egun lanean diharduten emakume zein gizonezko guztien lana eskertu du. Iruñako Ganbera abesbatzako kide izatea eremu honetatik haratago doan aintzindaria eta erreferentea den abesbatza bateko kide izatea da. Duen prestigio eta ondaria mantentzeko ardurarekin bat egitea. Aurretik Nafarroko konpositorea eta musikaren 2017ko sari nazionala Teresa Katalan arduratu da abesbatzaren laudatioa egiteaz eta azpimarratu du lorpen guztien gainetik konkistarik nagusiena izan dela musikarik onena eskaintzea. Belaunaldiz belaunaldi gozatu ahal izan duguna. Katalanek agerian utzi du abesbatzako kide guztien alegina, sakrifizio eta ausardia musikan perfekzioa bilatzeko. Zailtasun hoiek gainditzea meriturik ezkutukoena da, gehitu du elkartearen etorkizunean konfidantza erakustearekin batera. Ziur gaude jaiotzetik duten konpromiso aktiboari esker ulertzen dutela sari bat ez dela helburu bat, ez da amaiera ere. Egiaz esan oraindik are eta gehiago konprometitzen duen erantzunkizuna da, hori posible bada, bikaintasuna bilatzen jarraitzeko eta artistikoki guztiok emankorra iragartzen dugun etorkizunari begira amaitu du. Ekitaldia goizeko 11etan hasi da eta bertan bildu dira sarituak, Nafarroko Gobernuko kontseilariak, Foru Komunitateko agintari nagusiak eta Nafarroko Kultura Kontseiluko kideak. Eguraldiak hala behartuta ekitaldia Erriberriko Santa Maria la Real elizan gauzatu da. Programari hasiera emateko Nafarroko ereserkiak erresuma sartzeko martxa interpretatu dute Nafarroko Orkestra Sinfonikoak eta Iruñako Ganbera abesbatzak. Jesus Etxeberria zuzenduta eta ondoren Teresa Katalan konpositoreak bere laudatioa azaldu du. Jarraian Barkos lehendakariak sari eman die abesbatzaren lehendakari Ana Troias Kareagari eta David Galvez pintado zuzendariari, eta eskerritza jaso ditu. Ekitaldiari amaiera emateko Nafarroko lehendakariak bere hitzaldia eman du. Saria emateko ekitaldia amaitutakoan Nafarroko Ardoaren kofradia kopa bat eskaini du publikoarentzat oro har irekitako ekitaldian, Errege Jauregiko patioan. Arratsaldean eraikina ezagutzeko ate irekien jardunaldia eta debaldeko bisitak gidatuak aurre ikusi dira. Iruñako Ganbera abesbatza 1956 urtean sortu zen Luis Morondo Urra musikariak, bultzatuta eta hasieratik bere garaiko konpositorekin lotu zen. Abesbatza sortzearekin estatuan musika munduan zegoen hutsunea bete zen eta ohikoa zen Europako eszenatoki nagusietan eta jaialdi ospetsuenetan agertzea. Hasi zenetik sari ugariren merezimendua izan zen nazioarteko abesbatza lehiaketa garrantzitsuenetan. Eta urrezko medaila bezalako saria jaso zituen Lille, Argel, Vincennes bezalako hirietan eta Argentinako San Nicolas hirian meritu zibilaren ordenaren golardoarekin, Alfonso Amargarrena Jakinsoaren sariarekin eta laneko merituaren urrezko dominarekin batera. Historian zehar elkarteak 4.500 kontzertutik gora eman ditu mundu osoan barna. Saria emateko foru dekretuan nabarmentzen da abesbatzak bere 72 urteko ibilaldian egin duen etengabeko lana eta erreferente kulturala izatea. Kulturaren Bianako Printzea saria Nafarroko Gobernuak sortu zuen 1980 urtean. Kulturaren edozein arlotan sormenaren, ikasketaren edo ikerketaren bidez edota sustapenaren bitartez, personek, taldek edo instituzioek burututako lana saritzeko asmoarekin. Era berean saria bereziki saritu nahi ditu kultur jardueraren edozein eremutan etengabeak izandako lanak eta ibilbide garrantzitsuak. Saria urtero ematen da Nafarroko Kultura Kontseiluak proposatuta eta aurreko ediziotan hauek izan dira sarituak. Jose Goñi Gaztanbide historialaria, Eugenio Asensio Barbarin hispanista Iruñako Orfeoia, Rafael Moneo Valles arkitektoa, Francisco Indurain Hernández filologoa eta Julio Caro Baroja antropologoa, Pablo Antoñana Txasko idazlea, Pedro Miguel Etxenike landiribar fisikaria, Montxo Armendariz Barrios zuzendari zinematografikoa, Álvaro Dors Pérez Peix erromatar zuzenbideko katedraduna, Concepción María García Gaintza artearen historiako katedraduna, Miguel Sánchez Ostiz idazlea, María Bayo Jiménez
Sopranoa, Juan José Akerreta maestu pintorea, Fernando Redón Uizi arkitektoa, Javier Manterola ingenieria, Javier Tejada Palacios zientzilaria, Pedro Iturralde Ochoa musikaria, Alfredo Landa aktorea, Agustín González Azilu konpositorea, Jurgen Uterman hizkuntzalaria. Faustino Menéndez historialaria, Antonio López pintorea eta eskultorea, Daniel Ineraiti Grau filosofoa, Tarsicio de Azcona historialaria, Ramón Andrés González musikologoa, Ignacio Aranguren Gaiues irakaslea eta antzerki zuzendaria, eta Jose Lainez eta Kontxa Martínez dantzariak eta koreografoak. Paseo gidatuak baso ostotsuetan zehar historia duten, aitzuloetarako bideak edota WhatsAppeko profileko iruditzat jartzeko moduko selfieak egitera gonbidatzen dituzten ikuspegi panoramikoak. Baita basamortuak, urmaelak, ibaien sorburuak, erromatarren galtzadak, monumentu megalitikoak, Doneiako bideko frantses ibilbidea ere. Hoiexek dira Nafarroko turismoak prestatu eta garapen ekonomikoko lehendakari ordea Manu Ayerdik pasaden ostiralean Ariben aurkeztu duen ibilbide gidatuen eskaintzaren osagaiak. Ekainaren 2 abiatu eta azaroaren 4 arte luzatuko den produktu turistiko honen osagarri gisa herri begiratoki naiz monumentu naturaletako bizitak hegaztien behaketak eta dastaketak ere antolatuko dira. Aurkezpenaren buruan Aezkoako Aribe herrian hautaturiko bide zidorretako baten zati bat osatu da. Irati ibaiaren meandroaren ezkerreko ibai bazterrean zehar zubi esekiraino. Nafarroko Gobernuko Turismo eta Merkataritzako zuzendari nagusiak ondoko 2. urtez bultzatu duen ibilbide gidatuen programa honetan 120 paseo gidatu antolatuko dira. 16 bide zidorretan zehar, 7 ibilbide Doneiakue bideko frantses bidean barna. Nafarroko aniztasun naturala, paisajistiko eta kulturala erakusteko asmoz. Paseo gidatuak astebururo antolatuko dira ekainan, irailan, urrian eta azaroan, baita uztaileko eta abuztuko astearte, ostegun eta larun batean ere. Goizez 10 edo 11 hasita. Publiko guztientzat egokituta daude, zailtasun gutxiko ibilbideak baitira eta 2 ordu eta 30 minutu eta 3 ordu eta 30 minutu bitarteko iraupena izanen dute. Ibilbide bakoitzaren sustapen prezioa 7 eurokoa izanen da 16 bide zidorretan. Ibilbideen programa osatzeko Doneiakue bideko frantses bidearen aberastasun naturala eta kulturala ezagutzeko aukera emango duen beste proposamen bat ere abiatuko da. 7 eta 10 kilometro bitarteko ibilbide laburrez osaturikoa. Doneiakue bideak foru komunitatean bildu duen ondareari buruzko azalpenekin aberastuta. Kasu honetan irteerak larun batean eginen dira ekainatik azarora bitartean eta 15 euroko sustapen prezio izanen dute persona bakoitzeko, Iruñerako autobus bidezko joan etorriak barne. Programa hau ezagutzen emateko kartelak eta azalpenak dituzten foietoak argitaratu eta banatuko dira Nafarroko Turismo bulegoen sarean departamentoak parte hartzen duen azoketan, Nafarroko Turismoren webgunean eta honen publizitate euskarrietan eta sare sozialetan. Nafarroko 2018-2025 turismoko plan estrategikoari atxikitako proposamen honek ibilbide eta bidezidor historiko eta tradizionalen eskaintza sustatzea eta esparru naturaletako turismoa bultzatze ditu helburu. Beti ere, tokian tokiko ezaugarri eta beharrak errespetatuz. Ibilbide gidatuen plan hau Nafarroko lurralde kapitalean oinarritutako eta helburuko merkatuetara egokitutako produktu turistikoak sortzeko programaren barruan gauzatu da. Nafarroko kultura, ondarea eta natura ardaz dituzten bidai proposamen berriak eskaintzeko asmoz. 2017an ibilbide gidatuen lehendabiziko edizioan oso emaitza positiboak lortu ziren parte hartzeari eta jardueraren balorazioari dagokionez. 2018an programari jarraipen emateko aukera iradokiz.
Ekimen honetan parte hartu zutenen ia erdiak 46 eta 65 urte bitartekoak ziren. Nafarrokoak eta gainerako parte hartzaileak Euskaditik, Valentziar komunitatetik, Andaluziatik zein Kataluniatik etorritakoak izan ziren. Maiatzan eta ekainan Nafarrak izan ziren nagusi, baina uztailan gora egin zuen Valentzia, Katalunia, Madril, Euskadi eta Andaluziatik etorritakoen kopuruak. Hoiexek baitira Nafarroa bisitatzen duten turisten jatorri nagusiak. Programak iaz lortu zuen harrera onaren ondoren Nafarroko turismoak normalean zerbitzu mota hauek eskaini eta ingurune naturala eta kulturala ezagutzen dituzten turismo jardueretako 14 enpresaren eta bidai agentzien baten laguntza izan du dinamizazio plan hau lantzeko. Hauexek dira enpresa partaideak. Navarral Natural, Orbela, Mirua Actividades de Naturaleza, Itari Natura, Neiv Natura, Las Montañas de Abril, Asociación Tierras de Iranzun, Mugitu Aventura, Asociación Desarrollo Valdorba, Reino de Artajona, Morroro, Compañía de Guías de las Bardenas, Activa Experience eta CR Listen Bidai Agentzia. Aurtengo lehen 4 hilabetetan osasun bideko osasun zentroek 3024 tratamendu agindu dituzte guztira Nafarroko gobernuak finantzatzen duen erretzeari usteko laguntza programaren barruan. Halaxe adierazi du Osasun Kontseilari Fernando Domínguezek, maiatzaren 31an ospatuko den tabakorik gabeko munduko egunaren karietara emandako prentsaurrekoan. Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuko zuzendari gerentea Mari Jose Pérez eta Osasun Bideko lehen mailako arretako zuzendari gerente Santos Indurain tarteko zirela, kontseilariak adierazi du tabakoaren kontsumoak eta keak osasun publikoaren arloko lehentasuna izaten jarraitzen dutela. Gorputzeko edozein lekutan minbizia sorrarazi eta era askotako gaixotasun baskularrak, arnasketakoak eta bestelakoak eragin ditzaketen heinean. Tabakoari birikako minbizien 182, bihotzeko 127 eta iktusen 121 egotzi oizaiela gaineratu du. Laguntza programa hau jarraitzen duten 3024 personek erdiak emakumeak dira. 1523 eta beste erdiak gizonak 1501 eta osasun eremu guztietakoak dira, gehienak Iruñakoak. Hauexek dira laguntza farmakologikorako programa honetan partaide gehien dituzten adintarteak. 50 eta 64 urte bitartekoak 142, eta 35 eta 59 urte bitartekoak 137. Ona beste datu interesgarri bat. Tabakoa uzteko laguntza honetaz profilatu diren personen artean 10-tik 6 18.000 eurotik beherako errenta maila dute. Erretzari uzteko tratamendu farmakologikoak 380.917 euroko ekarpen publikoa suposatzen du, 2018ko urtarriletik apirilera bitartean, pazientearen ekarpena kontuan hartu gabe. Eta 548.954 euroko guztizko zenbatekoa salmenta prezioaren arabera. Agindutako farmakoek gainerako sendagaien finantzaketa baldintza berberak dituzte. Nafarroko prestazio farmakologikoa arautzen duen foru dekretuaren arabera. Azterlanak bat datoz, Nafarroko gizon naiz emakumeen tabako konsumoaren beheranzko joera nabarmentzerakoan, hartara Nafarroko 2017ko bizi baldintzen inkestaren arabera 15 urtetik gorako nafarren artean 19,9 egunero erretzen du. Gizonen 19,24 eta emakumeen 19,6. Horrek puntu bateko jaitsiera dakarkie 2012ko datuei eta are handiagoa emakumeengan. Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuko zuzendari gerentea Mari Jose Pérezek agerraldian ziurtatu duenez, Nafarroko biztanleen artean erretzaileen prebalentzia 20 beherakoa da lehendabiziko aldiz. Arras datu positiboa izan arren, oraindik badago zer hobetu prebalentzia txikiago duten Europako beste herrialde batzuen aldean.
Mari Jose Perezek azaldu duenez, erretzaileen kopuruaren gertatzen ari den jaitsiera gero eta handiagoa estu lotuta dago nazioartean, estatuan naiz autonomia erkidegoan aplikatutako zenbait neurrirekin eta bereziki, elkarte profesionalek eta sozialek prebentzio programetan duten parte hartze aktiboarekin. Munduko Osasun Elkarteak tabakismoa geldiarazteko proposatutako politikairik egokienak ere aipatu ditu. Hoien artean kontsumoa zaindu eta prebentzio estrategiak garatzea, biztanlek keri gabeko eremuekin babestea, erretzeri uzteko laguntza eskaintzea, erretzeak dakartzan arrisku ez ohartaraztea, tabako marken publizitateari eta babesletzari buruzko araudia betetzea, edota produktu hauen gaineko presio fiskala areagotzea. Nafarroak badu abian tabakismoari buruzko prebentzio programa ondoko 3 azpi programa hauek osatutakoa, keri gabeko eremuak, kontsumoaren hasierako prebentzioa nerabe eta gazteentzat, eta erretzeari uzteko laguntzak, medikazioekin zein medikaziori gabe. Erretzen hasi orduko prebentzioari dagokionez, familiei eta ikastetxeei zuzendutako informazio eta sensibilizazio kanpainak egin dira, eta aurten, Nafarroko 14 eta 18 urte bitarteko gazteen artean dauden erretzen hasteko testu inguruak eta desberdintasunak ezagutzea xede duen ikerlana egiten ari da, adin hoiei zuzendutako lan estrategiak hobetzeko asmoz. Ikerlana 2018ko urriaren 1ean bukatuko dela aurreikusi da. Lehen mailako arretako zuzendari gerentea Santos Indurainek erretzeari uzten laguntzeko programaren garrantzia nabarmendu du. Horren harira, erretzen ez den zigarro bakoitzeko bizitza 11 minutu luzatzen dela adierazi du, eta erretzeko ohitura 40 urtea baino lehen utziz gero, 9 urtetan gehitzen dela bizi itxaropena. 6 urtetan 50 urtea baino lehen utziz gero, eta 3 urtetan 60 urte baino lehen uzten baldin bada. Era berean egindako azterlanen arabera, tabakoaren ohitura kentzearen urteko arrakasta tasan tratamendu farmakologikoak 14% eta 20% bitarteko hobekuntza ekar dezakela azpimarratu du. Osasun zentroetan Nafarroko gobernua finantzatuta 3 farmako hauek agintzen dira, nikotinazko partxeak, bupropion eta beneziklina. Gaur astelena maiatzako 28 animaliak hartzeko zentroak egiten duen amorruen kontrako txertoa jarri eta txakurrak identifikatzeko urteroko kanpaina hasi da, eta ekainaren 2an amaituko da. Udalak zerbitzu hau eskaintzen du Iruñan erroldatuta dauden pertsonei begira. Kanpainaz arduratuko diren albaitariek honako ordutegi hau izango dute hartara emateko, astelenetik ostiralera. Eguerdiko 12tatik ordu bitara eta larunbatetan goizeko 11tatik ordu bitara. Argibide gehiago nahi izanez gero 948 42 0 9 telefonora edo 010 herritarrendako arreta telefonora deitu behar da. Legeak nahita iezkotzat jotzen ditu bai txertoa jartzea bai identifikazioa egitea. Animaliak hartzeko zentro unibertsitateko errepidean dago, Nafarroa etorbideko zubiaren ondoan. Nafarroko unibertsitateko errepidetik sar daiteke, Zaragozako etorbidetik etorriz gero, zubira iritsi aurretik hain zuzen ere. Eskirotz kaletik ere heldu daiteke. Txertoa jarri eta mikrochip bidez identifikatzeagatik 51 euro ordaindu behar dira. Zakurrak identifikatuta badaude eta txertoa soilik jarri behar bazaie 21 euro. Eta bakarrik identifikatzeko mikrochipa jarri behar bazaie 31 euro dira. Tasa hoiek zentroan bertan ordaintzen dira, eskudirutan edo banku txartelaz. Bai mikrochip bidez identifikatzeko ebakuntza egiteko, bai txertoa jartzeko animaliaren arduradunek nortasun agiri nazionala eraman beharko dute eta dagoeneko identifikaturik dauden zakurrei txertoa berriro jartzeko. Egoera hori egiaztatu beharko dute animalia identifikatzeko txartela erakutsita.
Zakur guztiak katez edo sokaz loturik eramanen dira eta jabeek muturrekoa jarrita eramanen dituzte. Baldin eta zakurraren izaerak hala eskatzen badu edo arriskugarria izan daitezken zakurtzat sailkatuta badago. Legearen arabera 4 hilabete bete dituzten txakur guztiek derrigorrean eduki behar dute amorruaren aurkako txertoa jarrita. Eta Nafarroan gehienez 2 urtekoa da txertoen arteko epea. Halaber, foru dekretuaren arabera, 4 hilabete baino gehiagoko zakur guztiek mikrotxip bidez identifikatuta egon behar dute. Legezko bete behar hoiek urratzagatik 61 eta 601 euro arteko zehapenak ezar daitezke. Amorruan nerbio sistema zentraleko gaixotasun akutua da. Virus batek sortzen du eta listoaren bidez kutsatzen da. Ugaztun askori erasaten dio gizakiak eta zakurra barne eta urgentziaz tratatzen ez bada heriotza eragin dezake. Bi 2016ko Sanferminetako talde bortxaketa sexu erasoa izan zen eta ez abusua. Hori da fiskaltzak aurkeztutako errekursoan defendatzen duena. Izan ere, intimidazioa egon zen. Nafarroko gobernuak eta Iruñako udalak ere helegitea aurkeztuko dutela iragarri dute. Izan ere, aste honetan amaitzen da epea. Abusua dela eta zigortutakoek ere sententziaren kontra eginen dute. Errekursoa aurkeztuko dute. Errugabeak direla esanen dute beste behin ere, bai eta baimendutako sexu erlazioak izan zirela. Hautsak arrotu ditu Nafarroko Justizia Auzitegiak apirilaren 26an emandako epaiak. Sexu abusua medio 9 urteko gartzela zigorra ezarri zizkion 5 auzipetutako bakoitzari, baina ez zuen indarkeria erabili zenik probatu. Gaur zerua lainotxo egongo da, euria egingo du, baliteke ekaitza ere izatea, ipar haizea nagusi, temperatura maksimoak nahiko edo nabarmen jaitsiko dira. Asteartean zerua lainotxo egongo da eta noiz behinka zaparrada txikia botako ditu, batez ere arratsalde partean. Ekaitzak jo dezake, egunaren hasieran haizea aldakorri ibiliko da, goiza aurrera joan ala iparraldetik finkatu eta indarsu egingo du. Temperatura minimoetan aldaketarik ez, maksimoak gutxi edo nahiko igoko dira. Iruñako Ganbera Abesbatzak kulturaren Bianako Printziaren 2018 saria jaso du. Uxue Barkos Nafarroko lehendakariak abesbatza luxuzko bozgoragailua bezala definitu du Nafarroko musikarentzat. Turismo 16 paseo gidatu eta 7 ibilbide eskainiko ditu Nafarroko Doneiakoe bidean zehar. Aierdi lehendakari ordeak Ariben aurkeztu du produktu turistiko honen 2. edizioa. 3.000 persona jarraitzen ari dira osasun zentroetan erretzeari uzten laguntzeko tratamentua. Nafarroa da erretzeari uzteko programa farmakologiko hau oro har finantzatzen duen autonomi erkidego bakarra, eta 2018ko urtarriletik apirilara bitartean 380.917 euroko guztizko kopurua suposatu du. Animaliak hartzeko zentroak urtero egiten duen txakurrak amorroaren kontra txertatzeko eta identifikatzeko kanpaina gaur hasi da. 2016ko Sanferminetako talde bortxaketaren sententzia errekurrituko du fiskaltzak. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.